Zer da kooperatiba bat? Kooperatiba bat, ni egon naz kooperatiban, Ulgorren itxita. Enpresa langile bakoitza jabia dana bai. Joder, pregunta. Zer da? Jentia elketzen dauenin zehotzaren enpresa bat montatzeko, da danetako, bueno, da enpresa baten, baina auzo baten, neke herri baten bebai, bueno, hori, danok akatu, gauzak danotat, benefizio batzeko, da bizinteako. Pues una agrupación de trabajadores. Enpresa baten partaidetza duten langileen elkarte bat. Izan zen, gaur egun ez da. Bueno, enpresa berezi bat, enpresa langileena orokorrean, nire ustez. Eta zer da kooperatibismotik azpimarratuko zenuken gauza on bat, eta zer gauza txarra azpimarratuko zenuke? Hombre, gauzak ona, falta da zer, hor inguruan denok, elkarrekin, apoia, eta lan dago hor, baina, eta txarra, txarra zioze badako dela, baina ez dakiz zer. Txarrik eze ona ni kooperatiban itxeo lan bebai eta gustora nau bertan. Bai. Ni beti uste dut, kooperatibismoa izen dela la mayor sociedad anónima. Baina, bueno, eurek esaten zauen ez danoen azala, da jentia ikusi daue, ez dela izen nolan. Osea, gauzat onak euki daue, baina txarra be bai. Da, holan bukatu da, bueno, bukatu ez, baina holan da iritzi ondiokan buruketan. Ona, parte hartzea beti ona dena. Txarra, ez dakit. Ez zaite zer ere bururatzen. Ona lan asko ematen duela. Txarra gaur egun ez dela inondik inora ere izan zenan. Ona da, guztiona dala enpresa. Azkenean erabakiak posible dugu guztion artean hartzea. Oso importantea niretzat. Baina beste alde batetik jendeak normalien hori ez du baloratzen. Niretzat problema dela bere jendearen burua ez dela sartzen ideia horretan. Beraz, enpresa normal bezala onartzen da, eskatzen du berdin, sindikatua bezala, jakin barik jabea dela, eta posible duela aldatzea gauzak, berak, zati bat behintzat daukalak. Arrasate eta Debagoiena, gauza bera izango litzateke kooperatibismo hori gabe? Ez. Nik uste ez. Kooperatibizia noiz hasi izan ba? Ondala 60 urte, horako bat. Hor arte, holan ibili ginen. Osea, que... No, claramente no. Argi eta garbi. No. Ez inondik inora ere ez, askoz ere pobreagoa. Hemen kooperatibarekin gertatu zena gertatu zen, eta desastre bat izan zen. Geratu daitezela. Uste desberdina izango zela. Agian kooperatibismo ez sortuko, Arrasate desberdina izango balitz, baina Arrasate ere aldatuko zen. Ze kooperatibismo berak ematen du zeo zer. Jendeak aldatzen du pikin bat, eta sozializatuagoa agian gara, nire ustez. Eta gaur egun nola ikusten duzu kooperatibismoaren egoera? Bueno, kooperatibismo oain, ez dakite. Ni egon nintzen Ulgorren, itxi daue Ulgorren eta hor dau hemen zehozer. Eta kooperatibismoain ez dakit. Bueno, nire inguruan denok kooperatibismoa, nire familia, nire inguruan denok, baina... ez dakit, igual lehen baina bakoitza bere gauzak eta ez dakit, kooperatibismo. Ondo uste ez dakit ez nago asko murgilduta zentzu horretan. Uste dut beluta jundela, ez? Uste dut. Baina, jenti hor da bila, ondiokan burukatzen da bile. Osea, que... Inpresioa da maia. Parte hartzea apur bat jaitsi dela. Ez oso ondo, ez eurengatik, baizik eta inguruan dagoenagatik.
ondo daude, baina hobeto egon zitezkeen. Están bien, pero podrían estar. Bueno, eta egia esan da, irtenbide polita da, kapitalismo, sozialismoen artean, nik uste hirugarren bidea dala, baina ez da baloratzen nahikoa. Nire ustez polita izango zen jendeak ulertzea hirugarren bide hori interesgarria izango zela.